Horrela bukatu da Israelen tregua unilaterala. Misil batek Dagdu sendiaren etxea txikitu du Zeitun auzoan. Lehen erasoa bost orduko etenaren ondoren, mila etxe suntxitu ditu Israelek. Abu Suleimanek etxearen jabeak barre egin du tregua hitza entzutean eta Israelek ematen duen hitzaz ez dagoela fidatzerik esan digu. Hori da Gazan dagoen iritzia. Horregatik, etxaiak sueten aldarrikatu arren dendak itxitak egon dira. Hamasen bozera maileak behin eta berriro errikatu dute, gauza Sami Abu Zohrik garbi utzi du, borroka ez dela geldituko orain arte ordaindu duten prezioa alferrik izan ez dela ziurtatu arte. Milizia palestinarrek dozenaka koete botan dituzte gaudere. Suetenaren itxaropenarekin esnatu da gaur Gaza, baina azkenean Israelen eta Hamasen arteko akordioa ez da gauzatu. Palestinarrentzat ezinbestekoa da blokeoa altxatzea ituna sinatzeko. Nazio Batuetako eskoletatik jendea ez da mugitu, 17.000 erbesteratu daude. Daulat Zendadek dio Suetena bi aldeek adostu arte, ez dela bertatik mugituko. Palestinarrak Egipto ez den beste bitartekari baten bila dabiltza. Israelekin adosten duten treguaren puntuak betetzen direla ziurta dezakeen bitartekari baten bila.